Bueno, azpitituluak jartzen erakutsiko dizut Windows Movie Makerrekin. Ez dakit modu egokiena den, baina bueno. Orduan, bideoa inportatu behar da, orduan, importar bideo. Importar. Vale. Orduan. Behin hemen dagoenean. Etxaren behar da apur bat, Vale. Orain, danak aukeratu. Dan. Eta ekarri hasiera. Eta bakarri joango dira orden. Zan, bere kagoz ordenatuko dut. Orain. Bueno, bideo bat denez, ba, ja dagoeneko bideo daukagu audioa. Bestela, importar audio eta audioa jartzen dugu. Vale, gero. Vale, Orduan hasten da, kanta, ziurtatu badazpadan. Badazpada ziurtatu entzuten dela. Bal, ondo entzuten da. Orduan, ingo, crear títulos o créditos. Eta, en el clip seleccionado, Zamen idazten duzue eskuz lehenengoa, lehenengo zatia, pelu, nahi duzuena, edo goian, edo bea, zuen nahi duzuen aldekua. Ordua, eta bendok letra, beraz, kopiatu ingo dut, eta hemen, itxatz, bea, hazen ikaspian nahi dut, agiratzeko. Ordua, gero, daukazue, eta bajatuko dut, akordaz, eta handitu. Zabatiko guztiago. Eta hemen daukaz, kolorea aldatzeko, neurria, eta gero nola sartzen da. Nik abegin alduzun, behir hemen ikusten da. Nola ditzatzen da. Bueno, ba, joan goza desberdina probatzen eta. Eta gero, ba, bueno, ez subtitulo, okeatuko dut. Eta mayor fuente color, pues está aquí colorea por bien. Eta no, pues ya. Listo. Este es. Ese es. Vale. Paste y se vuelve todo. Va, está aquí. Juan, va a estar ahí, tu charco y invadusuen. Es como botoiarekin, saguan eman, eta editar titulo. Eta hemen daukazu ez berriro, orduan, horroka, ez da listo. Horrela. Eta orduan, moten da. Bale, eta hemen geldituta, ez da? Papurro da inago zira beste. Ba, orduan, hau, hartu. Eta mugitu, ba, gutxi gara bera. Ba, eta probatzen duzu, Ba, bera, martxin gara izan da. Ba, eta. Eta. Zesta. Ba, bera. Eta arduan. Para título créditos, berriro, no sigue seleccionado, tarzan tu sube, out, no aquí, ya me lo veis.
اخليه يتعرض زي الريبة كده. شهر 17 محتاج كنتروبة وخلاص. تلاتة فترة بتاعة مفلكش لك يا هوا ايتا هيرس مش قليلة فشريك ياش كموثي كنترو كنترو لسه تا جافيز الله مفلكش لك يا هوا ايتا مش كنترو كنترو لسه ايه لا كريتو كنترول او perdón hau da letra guztia basta baina ikusten dugunez ba onerte egiten du orduan hemen hasten da letra orduan gero hau honen iraupena luzatu egin daiteke honek esiekin aurrera eginez edo luzatu edo laburtu ere mugitu base beti ez dira ordenen egongo eta adibidez pues a ver hasten da mugitzen duzua hasten den tokira arte eta tien festa eta onarte luzatu behar da hau oza banar zaila gaia eta egiratzen dugu honen zuzenean behar den eta gara bizten berti diak bat, pues hau ere luzatzen du eta ere eta zuzenean zuzenean bueno, eta gero batetik bestera letra gabeko parte bat ipini nahi baduzu, ba mugitzen duzu batzera eta guztia mugitzen da. Orduan adibidez jartzen duzu hemen eta zakentzen da eta gero hasten da. Hori da. Orduan. Ba hori. Bueno, gero ez dute guztia egingo, baina amaitzen duzu unean guztia ba egiten duzu guardar en el equipo urrengoa, urrengoa eta jazta eta itxaroten duzu eta pelikula ja egin baina gogoratu egin behar dituzula hiru pausuak. Ez du balio hemen archivo guardar proiektu. Ez. Egin behar da, importar bideo imagenez musika nahi duzuna, gero editar, subtitula jartzeko titulos o kreditos, gero transizion este bideo ere jarri aitek eta para finalizar pelikula guardar en el ekip. Pardon ja, pardon bai, egongo da maik. Bale ba, eskerrik asko.